Julia, seashell eyes, windy smile, touch me. So I sing the song of love for Julia, Julia. Julia, itsasoa eta hondartza maite zituen. Batzutan gaizki sentitzen zenean edo norbaitekin arazoren bat zeukanean, Juliak hondartzatik paseo bat ematen zuen, eta olatuen hotzak hobeto sentierazten zuten berehala. Baina itsasoa, ai ama, eta hondartza. Julia asko haserretu zen, noski. Baina bere haserretik ideia bat sortu zen. Julia korrika joan zen ikastolara, eta ikastolatik eta herri osotik kartela jarri zituen. Jendea hondartzara gonbidatzen, guztion artean guzti hau garbitu ahal izateko. Eta han itxoin zuen, eta itxoin zuen. Baina zer inora gertzen. Gainera gero, euritan hasi zen. Baina Juliak han jarraitu zuen, tinko. Baina inor ez era gertzen. Baina gero, urrutitik, mutiko bat agertu zen. Marko zuen izena. Barkatu berandu ailegatzegatik, traje hau erosten egon nahi, begira, zaborbilketarako traje bat, ederra, ez da? Ai, ama, baina zen da jendearen problema, ez duzu ikusten plastiko guzti hau itsasoak eramango duela, eta gero arraine jango dutela, eta arrainek hilko egingo dira, edo bestela gu jango ditugu arraino horiek plastikoa barruan daukatela, eta gu gaixotuko gara, ai, ama, baina zein da zuen problema, Su Julia sana ez da? Bai, ez nauz ezagutzen ni Marko naiz ikastolatik, ez nauz ezagutzen ni zu baino urte bat... Ez nauz ezagutzen? Bueno, tira, berdin dio, ez du importa. Hemen laguntzeko etorri naiz. Bai, baina zu mutila zara. Bai, hori da mutila naiz. Ondo da, Julia, erlaxatu. Ze mutilok ere itsasoan sinisten dugu. Bai, eta zergaitik etorri zara. Esan zion. Egia esan zoragarria zarelako. Zu zer uste duzu hau dela, ikastolako jolastokia, ikastolako patioa, zu zer uste duzu hona etorri zarela ligatzera, hau aktivismoa da, hau ekintza zuzena da, hona lanera etorri gara, lanera, barkatu. Eta gero eguzkia atera zen. Eta Julia, eta Marko, garbitzera joan ziren. Ei, Marko! Bai? Mila esker etortzeagatik. Ez horregatik, Julia. Pasen garbitzera, bai, hori da. Julia eta Marko, hondartzan zehar ibili ziren. Aurkitzen zuten zakarrak jasotzen, plastikoak, jogurrak, latak. Eta batzutan, galditzen ziren, eskua elkarri ematen zioten, begietara begiratu, eta musu ematen zuten elkarri. Ez? Bai, musu txiki bat. Masailean, musu bat. Ondo da, baina masailean.
Vale, banoa. Venga. Ok, vale, banoa. Bai, eta pixkanaka, ondartza hasi ziren jasotzen, eta entzun. Gero, jendea hasi zen agertzen handikan. Juliaren kartelak ikusitako jende guztia ondartzatik agertu zen. Eta iraultza bat bezala izan zen zeren ondartza guztia garbi utzi zuten. Eta handik aurrera, hango ondartza, Juliaren ondartza deitzen da.